Mentxe daukagu landare hau da graminea bat, zehazki soropila eta jardin eta futbol zelai askoten erabiltzen den landarea da. Eta bere ezaugarriengatik ikerketa mailan batez ere ingurugiro kalitatea ikertzen dugunean oso landare erabilgarri izaten da guretzat. Eskertuko genuena da, bolondresak, Donostian biziren pertsonak bolondresak, parte hartzea hiritar zientzia proiektu batetan, nun egingo duguna da landare hauek banatuko ditugu bolondresen artean, edukiko dituzu zuen etxetan leku ireki batean 2 hilabetez, airean dauden kontaminanteak esan genezake kakotxartean egan egiten, jartzen dira landarearen barrenean. Hosto gainetan, leku guzitan, kutsadura mailaren arabera estaltzen dute gehiago edo gutxiago. Bolondresek egin duten gauza kakotxartean bakarra da, landare hau bere etxeko balkoi batean, leku ireki batean jarri, iskin batean edo nahi zuten lekuan eta ura bota landareari. Handik 2 hilabetera berriz ere elkartuko gera bolondres guziok. Ingo duguna da laginak jasoko ditugu, laborategira eramango dugu eta ikertuko dugu besteen artean metalastunen maila. Eta azken saio batean bolondresekin azalduko ditugu zemaitzak atera zaizkigun. Modu honetan jakingo duzue zuen etxeen ingurutan zemotatako aire kalitatea arnasten duzuen. Eta parte hartu nahi baduzue, Kristina Enea Fundazioko web horrian sartu eta hor edukiko duzue beharrezko informazio guztia.